Atzean utzi dugu 2023a eta 2024ari ongi etorri beroa eman diogu. Beroa ez da izan, hotza nabaria izan delako, baina tira, asteburu honetako agendarekin elkar epelduko dugu. Eta asteburu honetan zer? Larun batean, Izoriako jaiak ditugu. Amurrion Espainiako ziklokross txapelketa ospatuko da. Barean bion ere jaiak, San Anton jaiak. Gauean, Twin Waves Birthday musika emanaldia Laudioko Drungorri aretoan. Eta larun batarekin amaitzeko, Laudion aurrentzako jarduera, sorgin zapatuak. Eta igandean zer? Igandean, Baranbion bertsolaritza txapelketaren bigarren kanporaketa. Urduñan Txarlaso menditaldearen mendi irteera, igandearekin amaitzeko zinema eskaintza zabala eskualde osoan. Honaino asteburu honetako agendaren titularrak. Baina badakizue, agenda hitzordu CSE guztiak aiaraldea.eusen dituzuela. Azkenik, 2023ari birpasoa eman nahi badiozue, eskuratu zuen mugarriak urtekari moloia. Nik badut nirea.